fascinagarria. Gominola makina erraldoia da, ikusi zenbat handia den. Zenbat gominola dagoen. Gustatzen zait nola erortzen den. Dasha, Alex, sakatu dezaket bigarren botoia. Egin, Steffi. Zein gominola, makina itzela. Maria, Dasha, Steffi, Alex gelditu. Ez gominolari, gozoak txarrak dira zuretzat. Mesedez, Iban. Gustatzen zait gominolak nola biraka ikustea. Niri bai, fascinagarria da. Baina Ibanek ez digu uste. Badakit zer egin behar dudan. Eskutatu gaitezen markoaren atzean. Iban badator, koadro bat garela egingo dugu. Ideia bikaina, Maria. Steffi, eskutatu gaitezen hemen. Ongi. Uste dut gominolen soinuak entzun ditudala. Kuadro oso bitxia. Maria, Steffi, badakit zuek zaretela, esan dut ez gominolari. Agian gominola hauek kendu beharko nituzke. Eskutatu ditzagun toki seguru batean inor, ez dezan gominola gehiagia. Txarrak dira zuretzat. Zerbait interesgarria irakurtzeko aurkitu behar du. Logeratu naiz. Itxaron. Non daude nire gominolak? Maria, Steffi, Dasha, Alex hartu aldituzue nire gominola guztiak. Kaixo, Steffi, Dasha hartu aldituzue nire gominola guztiak. Ez, Iban, Dasha eta biok hemen jolasten ari ginen une oro. Ongi. Ongi, sinesten dizuet. Ez dago gominolarik hemen, baina Alexi galdetuko dio. Alex, hartu aldituzu nire gominola guztiak. Ez, Iban, ez nintzen ni izan. Dinosauroekin jolasten ari nintzen, Iban. Bai, ez dago gominolarik hemen, dinosauroak soilik. Mariarekin konprobatuko du. Iban, ondo zaude? Laguntza behar duzu. Badakit zu zarela, nire gominolak bueltan behar ditu. Bai, eman orain. Lasaitu. Hauek aldira esan nahi dituzun gominola. Ez, lehenengoela norbaitek hartu zituen gominolak esan nahi nuen. Zer diozu? Ez ditut gominola horiek ikusi zuk debekatu
zenidanetik. Marrazki hau egiten aritu naiz une oro. Barkatu, Maria, ez zinen zu izan, baina norbaitek hartu ditu. Kaixo, amona, gomabolak zeuden sofan ikusi dituzu. Ez, Iban. Utz egiaztatzen berriro. Ezin ziren desagertu, norbaitek hartu behar izan ditu. Misterioa da. Iban, lortu alduzu gomabolak aurkitzea. Ez. Nor da hori? Ai ama, Zer da, hau, zuk ere entzun alduzu hori? Oh, yes! Hotz hori handik dator. Nor da hori? Nor zara zu, zergatik ari zara negarrez. Gomabolak gizon bat naiz, zuen gomabolak hartu eta jan egin ditu. Eta orain hortzak min ematen dit, barkatuko didazue. Ai, txiroa. Noski, barkatzen zaitugu, baina orain hortzetara eraman beharko zaitugu. Aurrok, ez jango soki gehiegi, hortzak mina eman diezazuekete. Zer gertatzen ari da hemen? arroza maite dut. Ongi etorri nire arroza Urdina aldean. maite dut eta ongi etorri nire urdin aldera. Zatoz nire urdin aldera. Zatoz nire arroza aldera. Zer? Arroza aldea hobea da. Ez urdin aldea da onena. Hautatu arroza plater bat. Hautatu urdin plater bat. Hau. Eta hau. Arroza da onena. Urdina da onena. Arroza, Urdina. arroza. Urdina. Ai, eta ideia bat dut. Biak hartuko ditut eta zuek nirekin etorri. Dasha, zergatik deitu gaituzu ona? Jolastu dezagun joko bat zein den hobea jakiteko arroza edo urdina. Arroza, Urdina, arria, papera, guraize, oinetakoa. Espero dut elkarrekin jolastu ondoren lagun bihurtzea. Zure akatsa izan da. orain zurea da. Aiene, joko lagunkoia izan behar zuen. Ideia hobea dut. Arrozak eta urdinak berdin onak direla erakutsiko diet. Goazen dorre handi arroza urdin bat egitera honela. Alex bera begira zein dorre handia dagoen. Opa. Wow. Arroza hobea iruditzen zait. Ez, urdinak hobe dirudi dorre honetan. Aiene, hau berriro gertatuko da. Arroza, Urdina. Zure errua izan zen. ez, zure errua izan zen. Ez, zuk bultza zenuen. Ez. Zuk bultza duzu. Aiene, espero dut horren ondoren lagun egingo direla. Dasha, hautatu urrengo urdin platera mesedez. Hautatu urrengo arroza platera. Hau nahi dut.
eta hau. Polotxoak eder-ederra dirudite. Dasha, zuk zeuk egin behar dituzu polotxoak. Zer, egin ditzagun polotxo osasuntxua. Egigun, bromatxo bat Alex eta berari eta truka ditzagun kolore hauek biak dibertsiorako. Orain, ahabia jartzeko garaia. Orain, sartu ditzagun guztiak izozkailuan. Gozatu polotxoa. Arrosa bakarrik nahi dut. Urdina bakarrik niretzat mesedez. Bai, divertigarria. Oh no. Mutilak, koloreak ez du inporta bat ere. Ez. Urdina eta arrosa biak onak direlako. Hori askoz hobe da. Uste dut biak lagunkoi bihurtzen direla. Oso ondo, komunikatzen dira, ikaragarria da. Ei, Dasha, aukeratu azken platera. Bai, Dasha, mesedez. Ei, Dasha. Baietz. Ikaragarri divertigarria. Ez da, barregarria. Tira, gutxienez orain lagunak dira. Tira, lagun, garbitu dezagun nahazte hau guztia. Laguntza. Laguntza. Ai, ez, nire panpina oso zikin dago. Lagundu iezadazu, laguntza behar dut. Lagundu iezadazu, mesedez. Nik lagundu diezazuket. Norbaitek kiratza du. Magia pixka bat gehituko diogu. Ei, benetako magia da. Wow, oso polita da. Eskerrik asko, Alex, ondo da. Nire haurtxoak jan nahi du. Asko maite zaitut. Nire haurtxoak lo egin nahi du. Gimnasia asko gustatzen zait. Nire gauzak erakutsiko dizkizu. Begiratu pilota hau. Erakutsiko dizut zer egin dezakedan horrekin. Laguntza behar dut, lagundu iezadazu. Lagundu nazazu. Ai ez, norbaitek laguntza behar du. Zuri lagunduko dizut, aizpa. Eta magia ukitu txiki bat.
Magia da. Ei, ze pilota gorri handia. Zure laguntza behar du. Noski. Dasha, mila esker. Ez horregatik, aizpa. Pilota hau gimnasia egiteko handiegia da, hobe jolastea. Dinosauro hauek txikiegiak dira. Ez, handitu egin behar duzu. Goazen apalategian zer dagoen deskubritzera. Txikiegi zara, benetan handi bat izatea nahiko nuke. Ei, laguntza. Lagundu nazazu. Ai ez, norbaitek nire laguntza behar du. Hemen, nago zuri laguntzeko. Zer, Elkarrekin egingo dugu. Eta magia ukitu txiki bat. ezin dut sinetsi ikusten dudana. Ikus dezagun barruan zer dagoen. Nire dinosauroa begiratuko dut. Handiegia da hori. Dino hau da behar dudana. Ixo, zenbat auto? Gidatzeko proba bat egin nahi dut. Ez, hau haurrentzat da. Oraindik ez, hau ere haurrentzat da. Auto hauek txikiegiak dira niretzat. Benetako auto handia behar dut. Lagundu. Norbaitek laguntza behar du. Laguntzeko nago hemen Iba. Zer da hau? Magiarako garaia, anaia. Magia tantatxo bat gehitu behar dugu. Kapsula bat ez da nahikoa. Auto handia behar dut. Ados. Itxaron, 2 kapsula ez dira nahikoa. Auto oso handia behar dut. Ziur zaude. Euneko eunean. Ez, non dago nire autoa? Nola gelditu. Ez dakit. Lagundu. Lagundu. Lagundu.